urteak dira, jada 2005-an sortu zen Irutxuloko hitza, eta aurretik, bagera elkartetik, Irutxulo Astekari, ez da gogoratuko duzue guztiok, horretako zutxarrenez, behatzerun, 1983-an, beraz urte desente pasatu dira, hasieran Irutxulo Astekaria sortu genuela, Donostiarrei, euskeraz Donostiari buruzko informazioa helarazteko. Eta euskeraz bizitzeko Donostiaren berri. Esan dizuedan bezala lentsago, 2005-an sortu genuen Irutxuloko hitza, berria, batetik, bagera bestetik, eta gero Donostiako eragileen artean. Eta hortaz pixka bat eta proiektu berria aurkezteko, gara dut hemen ere ezkerrean, Isidro Ioldi Urrats Euskaltegiko irakaslea eta zuzendaria, eta Donostiako eragileen ordezkaritza edo ordezkatzen duena. Gero, Aritz, Eskubian berak aurkeztuko dizue zehatzeago proiektua zein izango den, proiektu berria, eta bera da Irutxulo hitzako zuzendaria, eta ni neu bagerako ordezkari edo bagerako lehendakari, bageraren izenean, nago hemen. Garbi ikusi da, azken urteotan komunikabideen esparruak aldaketa oso ahondiak izan dituela, paperak neurri baten indarra galtzen ari dela, eta izugarri irabazten teknologia berriak, eta guk ikusi dugu egokituin behar dugula eta erantzun beharra dugula esparru berri horretan. Batez ere, ikusi dugulako gazteak, eta hemen ikusten da gauden, ikusita zeintzu gauden, batez ere haiek teknologia berrietan ibiltzen dira eta hortik jasotzen dute inguruaren, Donostiaren berri. Eta bestetik, egia da, paperak ere, azkenaldiko krisiak, eragin duela ere, murriztu beharra, ez eta egunerokotik, momentu batean, 6 egun argitaratzetik, 4 pasatu ginen, eta ala ere, estuasunak. Eta bestetik, guztien genuen, jende berriaren gana, ez ginen eristen. Orduna, bagune hori aprobetsatuz, esan genuen, oraintxe dugu momentua, proiektu berri bat pentsatzeko, eta horretan eman dugu 2012 urte osoa. Orduan, ikuspegi negatiboak alde batera utzi nahi genuen, eta aurrera begira jarri, eta benetan ikusten dugulako behar beharrezkoa dela Donostian komunikabidearen, euskerazko komunikabideen esparru sendo bat izatea, bai idatzezkoa, bai internet munduan, eta baita ere telebistak eta irratiak eta horietan, ez da gaurko bilera honen egitekoa, baina aurrera begira, bai, Amaikarekin edo Donostiako antxete irratekin, obestekin, segurazki elkarlanean aritu beharko dugu, informazioaren atal horret guztian, euskeraz bizi eta jaso dezagun. Orduan, eta nik ez daiz askoz gehiago, luzatuko garbi da oso garrantzitsua dela, eta nolabait herri guztiek, iztun komunitate guztiak beharrezkoa dugula norbera bere hizkuntzean eta bere hizkuntzatik ikustea, ez da, bere mundua eta horretan jasotzea. Eta guk ere, hori orain arte ala izan da, eta gerora ere ala izatea nahi dugu, eta deno laguntzarekin, eta horretan pixka gero Isidro berak sakonduko du, baina denon arpide duen eta euskaltzale eta donostiar euskaltzale guztien beharra beharko dugu, proiektu hau benetan sendo abiatzeko eta sendo izateko. Eta proiektua zertan datzan edo zertan izango den urtarriletik aurrea, beraz berehala izango dugu gure artean, Aritzek azalduko dizue hori. Bai, bueno, kaixo, gauza, Dani komentatu du pixkat, komentatu edo argi dago, krisi ekonomikoak eragina handia daukala, pixkat egunkaritik Astekaria pasatzeko orduan, eta orain arte izan ditugun aldaketetan ere eragina handia izan dute, goera, ekonomi arazoek, eta
Baina hala ere, argi dago kazetaritza eredu aldatu egin dela, ez? Orduan, gogoeta bat egin beharra zegoen, bai ala bai, ez? Krisi ekonomikorik gabe ere, gogoeta egin martzen, azken finean, ba, gaur egun, gero eta egunkari gutxiago erosten dira, eta teknologia berriak daudelako ere, eta, bueno, jendeak igual eskatzen duena da, pixkat, bapateko tasuna, ez? Albisteak gertatu bezain pronto, albiste horren berri jakitea, eta egunkarien pixkate lana izan da, beti urrengo egunie arte, bueno, azken finean, egunkaria jaso arte askotan, ba, gaur egun, albiste horren berri izatea, ba, ez da nahikoa, ez? Lehenago jakin beharra dago, eta pixkat, eredu aldaketa bat egon da, ez? Kazetaritzan eta leku guztietan gogoeta hau egin dute, paperari ze garrantzi eman, nola jorratu paperean gertatzen den guzti hori, eta orduan egunkariek zer daukate, ez? Argi dago irratiek, telebistek eta badutela, ez? Beralokotasun hori emateko aukera badute, albistegietan, ez dakit zer. Eta egunkari dugu internet, ez? Eta interneten bitartez, ba, saiatzen gera, ba, albiste horiek behin gertatuta, ba, alik eta azkarren, ba, pixkat, albiste horien berri ematea, ez? Eta, bueno, ba, aprobetxatuta pixkat, hemen, ba, aldaketa bat egin beharra zegoela, ekonomikoki ala egin behar delako, ez gera lako, ez gera kapazak, ez dakite, lau produktu aldi beren egiteko, eta ondo egiteko, orduan egin behar deguna da pixkat, ba, aukeraketa bat egin, ez? Orduan, internet da gure opustua, hau da, albisten berri ematea gertatzen dien bezain pronto, edo behintzat saiatzea horretan, eta hori nola egiten da, ba, bueno, webgune badugu, baina, bueno, argi dago, oraindik jendeak ez daukala ohitura webgunean zuzenean sartzeko, ohitura hori ez dago, ez, oraindik oso errotuta, ez, baina jendea normalean konektatuta bizi da internetera, sare sozialen bitartez, Facebook, Twitter, eta sare sozial horien bitartez lan egiten dugu gaur egun, ez? Eta sare sozial horietan zabaltzen ditugu, webgunean sartzen ditugun albisteak, orduan ba, jendeak jasotzen ditu albiste horiek, ba, konektatuta dagoen einean, ez? Neurrian, ez? Jasotzen ditu albiste horiek, orduan. Gura puztu da internet eta sare sozialak. Interneten bidez irian gertatzen den guztia ematea, alik eta azkarren, lehenak bagera asko sobeto eta lehenak izan gera, ez? Zenbait albistetan. Azken finean hor behar dena da pixkat batzutan sortea, ba, lekuan bertan egotearena, baina nire pixkat kazetarien perfila, ez? Pixkat kazetariak izan barri da pixkat, oza, kalean egon bar dute, zer redakzioan, albiste bat gertatu bezain pronto lekura junbar dira, eta hori da pixkat gure filosofia, ez? Eta horretarako, ba, kazetari egokia ditugu, zen azken finean, ba, tokian tokiko egunkari batek, ba, normalean bere lan egiteko era izaten da hori, ez, kalean egotea, ez. Beste egunkari handiek edo beste bizio batzu dituzte, redakzioan egoten dira, teletipoen zain, eta baina gu betidanik egongera kalean, albistaren bila, orduan, zentzu horretan ez dako hau inolako arazorik, ez, kalean egoteko, eta albiste horiek lehen bailen emateko, webunaren bitartez, eta gero sare sozialen bitartez zabaltzea, ez. Orduan, gura postua hori da, eta ez bakarrik albisteak idazteko orduan, ere, ba, saiatu bargera, ba, gure irakurlek ikusi bar dute ere gertatzen ari dena, eta entzun, ez? Orduan, gu bideogintzan ere apustu bat egin dugu, bideoak sartuko ditugu, sartzen ari gera, eta pixkat, ez dakit, kontakizun zuzena egitea, ez? Ez zuzenean, hau da, hau ez da, gertatzen den momentuan hartzea kamara eta grabatzea, eta zuzenean emititzea, ez, baina bai kontatzea, ba, ze gertatzen ari den, ez, eta hortarako euskaria baitu, ba, argazkiak, irudiak, testua, bideoak, eta hori da gure lana. Pixkat, orain arte, bueno, esperientzi moduan hartu dugu 2012, ba, genek egun pixkat, zera onera, azken finean internet zela gure apustua, eta hori izan martzela nahi eta nahi, epe motzean, ez, apustua, eta zenbait gauza pixkati bilik gara esperimentatzen, ez? Eta, bueno, adibidez, greba egunean, izan ginen, auzo guztietan, iriko auzo guztietan, grebaren jarraipena, bueno, bi greba egon dira urten, ba, bi greba horien jarraipena lehen berri ematen, auzo, bideoen bitartez, argazkin bitartez, testuen bitartez, aste nagusian izan gera, aste nagusian ez dugu paperik atera, baina egon gera, aste nagusiaren berri ematen, ba, berri kontakizun zuzena egiten, kaian antolatzen zituzten gauzak adibidez, ba, bertan egon gera, bordaiarekin ez dugu albiste bat egin bakarrik, egin ditugu 8-9, osea,
ez dakit, groseko jaietan egon gera ere, egiako jaietan egon gera, kuadrien jetxieran, eta horrekin ez geha jun eta albiste soil bat idatzi, hau da, grosen jaiak hasi dira, eta gero etxera jun, eta ez grosen egon gera, jetxira horren berri ematen, 9:30 albiste sartuta, osea, hori kontakizun zuzena da, ez, hori behintzat, hori da gure filosofia, ez, eta eskaintza hori behintzat, ni behintzat, ez dut, beste egunkariek ez dute egiten. Osa, horretan, ni usteet, ez dute egiten, ez dutelako interesik, ez? Olako gaiak ez dira, ez dakate interesik bereaintzako, baina guretzako bai. Gai horiek oso hurbila dira, hemen tokian tokiko egunkarioa gera, eta guretzako importantea da herritarra, ez? Eta olako gaiak guretzako oso garrantzitsua dira. Eta pixkat, ba, hori da, ingo degun dinamika pixkat internetekin, eta gainera, iruditzen zaigu garrantzitsua dela gertatzen denaren berri ematea, eta garrantzitsua da, eta egunero egongo, era, astelenetik igandera. Bez, gure webgunea elikatzen, egunero egongo, era, gaur egun berriak adibidez, igandetan ez du elikatzen webgunea, edo garak ez du elikatzen webgunea. Eta gu egongo era astelenetik igandera, ez, pixkate, bueno, ba, irian gertatzen den hori, ba, saiatuko gara pixka transmititzen, ez. Eta, bueno, gero papera daukagu, astekaria kasunetan, astekari bihurtuko da egunkaria, eta, bueno, astekari batek beste zea mota bateko kasetaritza eskatzen du. Hau da, ezin deguna da, duela 5 egun albiste izan den hori berriro kontatzea, ez? Hortarako webgunea dugu, momentuan kontatu dugu, eta astekaria erabiliko dugu pixkat albiste horiek sakonkiago emateko, edo albiste horiek eragin dituzten erreakzioak transmititzeko, edo ez aktualitatearekin lotutako zerbaiti buruzko artikulu bat idazteko. Ere izan daiteke, ba, edozein elkarrizketa, reportaje, pixkate, interesa dutena, baina guretzako, ez, Donostiarentzako, ez. Beste medioek agian ez diote interesa ikusiko, baina guri edo zer gauza, irian gertatzen den edo zer gauza guretzako interesgarria da, edo zer gauza. Eta, bueno, da pixkat, ez dakit, bi gauzak ustartzea, ez? Internet eta astekaria, ez? Baina batez ere, internet dago eguneko albisteen berri emateko, astelenetik igandera, eta astekaria dago pixkat, zerbait, ez dakit, freskoagoa, baina aldiberan ere aktualidadarekin lotuta, ez? Pixkat, sakonkiago, analisiak, iritziak, eta olako gauzak, ez? Eta, bueno, ez dakite esagutze zuten gure webgunea, baina horatzen dako zute. Zen jendea askok egiten duena izaten da, Facebook edo Twitterren bitartez, gure laguna izaten bazea Facebooken edo Twitterren, mugikorrera edo ordenagailuan zaudela Facebook horri aldea irekita, edo jasotzen duzu alerta bat, ez? Albiste bat irazten dugun bakoitzean, alerta bat jasotzen duzu, interesatzen bazaizu albistea klikatzen duzu, eta orduan, ba, zuzenean sartzen zera gure webgunera. Orduan, modu horretan sartzen da jende gehiena. Zeharka, ez? Sare sozialen bitartez sartzen dira gure webgunera. Baina, irutxuloitza.info elbidea sartuta, ez hainbeste jende sartzen da gure webgunean, baina, bueno, jakin dezazuten hori dela gure elbidea ere, baina, bueno. Eta, bueno, denetarik egin dugu, adibidez, ez dakit nik, pixkat ikusteko ze izan daitekeen, adibidez greba orokorra edo greba jartzen badugu, seguraski aterako dira greba egunean egindako albisteak, ez? Bueno, eta beste hainbat albiste aterako dira, ez? Baina, bueno, igual ez da albiste, aste nagusia jartzen badugu ere, igual hobeto, aste nagusian egindakoa, ez? Bueno, egin behar da bilaketa pixkat, egun gira hemen ez dakitzen bat albiste, aztena guzen egin genituen, zazpiegunetan ehundi gora albiste, egin genuen kontakizun zuzena, eta batez ere interesatzen zitzaizkigun gai horiek, hau da, pixkat urbila bat direnak, gu ez ginen juten, igual udalak antolatzen du urtero, ez, hamaiketako bat, eta olakoak, eta agintariek horre adierazpenak egiten dituzte, hori bai kurritu genuen, baina hori guretzako ez da garrantzitsuena da herriak egiten dituen gauza horiek, ez. Eta hor egon ginen, kantu jiran, abordaian, ez dakiz, sardina jatean,
olako gai txikietan, baina guretzako benetan interesgarria direnak, ez? Eta gero, bueno, internet hori da internet, eta astekaria ikusi nahi badezute, nola izango den, hemen dago, ez? Ba, ez? Ba, gutxi horrela, astekaria, pixkat ikusi dezazuten, zen formatutan, izango da, antzeko izango da, adibidez azal aldatzen da, ez? Noski zen, pixkat, ezin dugu azal bajarri dena albistez beteta, astekari badelako, eman bari dugu pixkat arnasa, ez? Irakurleari. Eta, bueno, hau, ez dakit, eh? Adibide beste, adibide da. Ola izan daiteke azala, gero elkarrizketak, ba, adibidez, elkarrizketa bikoitzak izango dira, batzutan, beste batzutan ez, baina pixkate, ez dakite, ni ustez merezi duela, pixka sakontzea, ez? Elkarrizketatu bat dugunean, pixka sakontzea, gero ere, albisteak egongo dira, baina albisteak ez da, ez dugu egingo albiste horien kontakizun utxa edo soia, ez? Egingo duguna izango da pixkate albiste horien interpretazioa, gure iritzia eman da, erreakzioak, albiste horiek eragindako ondorioak, eta pixkat zerbait gehiago ematea, ez? Zen bestela, albiste hori zer gertatu den ikusteko webgunean sartzearekin nahikoa da, ez? Gero ere, ba, bueno, erreportaje sakonak egingo ditu ere, gaia temporalagoak izan daitezkenak, ba, baina, bueno, gero mapa, pixkat, astean zer gertatuako gauza garrantzitsuenak adierazten, bueno, pixkat, eta albiste bakoitza nun gertatu den adieraziz, hemen ez da oso ondo ikusten mapa egia esan, baina bueno, mapa bat dago atzean, albisten atzean, ez da ikusten. Iritzia, ba, pixkat, orain arte izan ditugun kolaboratzaileak, espero dezagun jarraitzea gurekin, eta gero ere, ba, bueno, jasotzen ditugun albiste guztiak, horre eragilekin itzein eta gero komentatu genien, hemen badute leio bat, ez, beraien iritzia emateko, beraiek edo zer gauza, edo zer kezka, edo zer iritzi eman nahi badute, hemen aukera dute jartzeko, orrialde osoa bada, orrialde osoa, interesantea bada esaten dutena, ba, izango dute beraien lekua, ez? Eta da pixkat, hori, gero agenda, bueno, agenda izango da, ba, pixkat asteburuari begira, noski, astekaria ostiralean aterako denez, ba, asteburuari begira, imar dugu, nahi eta nahi ez. Eta, bueno, gero ere, asteburako proposamen bat, sartu dezakegu, mendirtera bat, edo disko bat aurkeztu dutela aste horretan eta disko baten proposamena, edo ustakit, elkarrizketa moduan, erreportaje moduan. Olako zerbait, ez? Ustakit, berez ez dugu ezer berririk egingo. Osa, egingo duguna izango da, internet aurten egin dugun hori indartzea, horretan jartzea indar guztiak, eta gero astekaria, ba, bueno, saiatzea alik eta produktu duinena egiten, ez? Astekaria jungo da, bueno, atera, argitaratuko dugu ostiraletan, eta Gipuzkoako Hitzarekin batera. Momentu honetan, osea, Gipuzkoako Hitza jasotzen dugunean, Irutxuloko Hitza barruan dihoa. Baina hemendikan aurrera alderantziz izango da, Irutxuloko Hitzaren barruan jungo da Gipuzkoako Hitza. Zen astean behin aterako dugunez, Irutxuloko Hitza presentzia behintzat edukitzeko, ez? Eta berez, ba, bueno, intentzioa da, asmoa da, ba, 32 orrialde egitea, edo 40 orrialde egitea, edo, bueno, pixkat, ere oeraren arabera, aktualidaren arabera, ez dakit. Eta hori, eta, bueno, gero interneten, ba, esan deguna, ni uste eta apustua bideo egintzan ere egingo dugu, bi persona izango ditugu bideoak egiten, grabatzen, gure bideo propioak egiten, edo momentuan bertan gertatzen diren gauzak grabatzen, ez? Eta, bueno, pixkate baitugu adibide batzuk. Nintxuen, eh? Adibidez, egin dugu, hau, ez dakit, Karmeri gustatuko zaion zen. bideo bat egin dugu, jo, ez dakit ze... Entzuin, bai, bai. Bai, ez du funtzionatzen. Azkauta gelditu ez? Bai, ez. Dakit zer gaitik. Ba, bideo bat erakutsi behar nuen. Ez di joan ondo.
ireki... Nola irekitzen hemen? Claro, lehen gozartu gara, itxuruko itzar sartu gara leio ba, berri ereki. Bai, leio berri irekitzen. Eta hemen, bueno, hemen dik. Hola, bueno. Ja, baina nola jarri ezaket, bueno, itxuruko itza. Ez dakit. Arrara da, bai. Ez, baina kau itxuruko itza. Eta gero berriro, ja, ah, hemen dago, Arbela. Biarketa. Eta hemen eilatu. Hemen kopiarrola ez? Kontrol igual. Eskuineko botu jarekin igual. Zagutxo garen eskuineko arekin. Txen, hemen... Jo, ez que hau nola... Elbide bajartzeko hemen... Ez uke espadak izu. Ba, ez, ez que ez dakitze baitik gane. Ez berriña da, ez. Segundu goi azu, eh? Hemen, ah, fitxa berria ez. Ez. Fitxa berria. Aukerak. Aukerak eskondan. Aitori, aitori. Ez gazkarrago. Aukerak hemen. Ez dakitze gaitik gane, ze dago eskutatu da. Bai. Ah, hor da, eskutatu da zegoen. Vale. Eskerrik asko, eh? Boa, eh? Listo. Bidea privatua, bueno. Ez dugu ikusiko, ez dugu ikusiko. Ez. Ez dakite kontraseña, ez dakit buruz. Bueno, ez du importa, oza, bideak egiten ditugu, eta adibidea jarri bar nuen, duela hiru egun egindako bideo bat, baina, bueno, badituzue gure webgunean beste hainbat bideo ikusteko. Denetari dugu, eta bideo batzuekin, ba, kriston bisitako puru handi izan dugu, beste batzuekin gutxi, baina, bueno, pixkate ez dakit, ba, esateko hori, ez bakarrik ez dugula idatziko, ere, ba, erakutsi nahi duguna da pixkate gertatzen ari dena, ba, irudiekin, ez, eta audioarekin, ere, ez, eta ez dakit. Listo, ez, esplikatuta. Gero, ez dakit, bukaeran edo orain, horren inguruan galderak egin, edo bestela, Isidrok, pixka kontatuko du urrengo pausoak zeintzuk izango diren, eta... Bai. Bai, bai, behira, adibidez, gure Facebooken sartzen baira, gure... Zu baukazu kontua? Eta, entzatzu. Eta. Haidez, albiste bat zabaltzea, horrekin esan nahi duguna da, webgunean idatzitakoa, gero Facebooken edo Twitterren jartzen dugu. Osa, eta gero hor, ba, ikusten dira hemen bisitako burua, ba, segun albistea, ez? Adibidez, ba, albiste honekin, ba, 84 personek irakurri dute eta duela bi ordu sartutako albiste bada, ez? Baina, gio badaude albiste batzuk, ba, 200 ez dakizen, ba, lagunek ikusten dutela, bai. Ah. Ba, begira, hemen... Ba, hemen lagun, arpideuna baino hauek ez dute pagatzen, osea, bai. Ba, lagun edo, berri bat zuen egon, zenbat jenderi biztun zailo bat batean, berri bat daukara da zin berri da. Ba, pila da, be. Mila, ez dakit zen bat, mila berri egun, edo... Ez dut, jakingo, aurkitzen, zenbakiko pura baino, bai, bai. Osa, Facebooken behintzat, bai, du mila berri egun, edo olako zerbait daukagu, bai, bai. Eta Twitterren ez dakit. Ez dakit. Ez dakit zehatza zen. Baina bai, bai, oza, kaso horretan. Bai, bai, eta segura aski hemen daudenak, oza, ez dia arpide dugunak. Oza, hauek hemen laguna gara, gure laguna dira, Facebooken daude, albista jasotze dituzte, baina noiek arpide dugunak ez dira esa. Bai, bueno, hauek... Ba, Facebook erabiltzen baduzu, ba, seguraski ere izango zera, ba, gararen laguna, edo berriaren laguna, edo total lagun izatea da, atxegin dut ematia, ez dakitzea. Eta gero, albistea jasotze dituzu, etengabean. Eta, bueno, ez
dakit. Bai, bai, oza, za, edapena nahiko... Bai. Eta gero ez bakarrik lagun hoien lagunei ere izten zaie. Hoiek ere, egite dituzte albiste hoiek zabaldu. Hortun, ba, oza, zabaldu daiteke, ba, ez dakit, kopuru ezin da izan. Baina exagerau. Bueno, hasieran danik esan duen bezala, ni hemen nago, bueno, Isidro naiz, eta ba, gizarte eragileen izenean, ez? Gizarte eragileak gara, bueno, Irutsulokoitza proiektuaren atal bat, ez? Eta atal horretan sartzen dira ikastetxeak, euskaltegiak, kirol elkarteak, kultura elkarteak, nolabait, bueno, erakunde, elkarte, topagune ezberdinak, nun euskaldunak ere dauden. Eta gizarte eragileen papera oso importantea da, gure proiektuaren zabalpenerako, izan ere, bueno, erakunde horiek zabaltzen dute informazioa, zabaltzen dute proiektua bere kideen artean, ez? Baina gaurkoan, zuek deitu zaituztegu, ba, arpidedunak zaretelako, ez? Zuek banakakoak zarete, bere momentuan erabaki zenuten Irutsulokoitzaren arpidedun izatea, eta horrekin batera jakina, babesle, bultzatzaile, eta bueno, azken finean gure proiektuaren helburua eta oinarria, zarete. Bueno, entzun duzu, proiektu berria zein den, ez? Zer nahiko genuken izatea, ez dakit, igual hasi beharko genuke banaka galdetzen, eta, bueno, gauza asko ateko lirateke, ez? Zer nahiko genuken. Beste gauza da, bueno, zer egin dezakegun. Eta guk, egin dugun izan da, bueno, pues, gauden tokian eta ditugun ba, baliabidekin, ba, ahalik eta proiekturik, ez dakit, ausartena, berritzaile, ez, zea berri bat eman nahi diogu proiektuari, eta bueno, argi dago batetik paperezko produktua dugula, urteetan izan dugula, hasieratik ona gero eta indar gehiago hartu du interneta, denok dakigunez, hor ezin da hori ukatu, eta Irutsulokoitzak aurkezten duen proiektu berritzaile honetan egin nahi izan dugune izan da aukera horiek, bueno, edo egoera hori aukera bihurtu. Alegia, bueno, guk gure helburua baldin bada eta halaxe da Donostiari buruzko informazioa euskaraz eskaintzea donostiarrei, ba aprobetxatu ditugu hor ditugun aukerak eta indarguneak beste batzuek agian ez dituztenak, ba gure proiektu gure helburu hori betetzeko, ez? Orain guk aritzek esan duen bezala, bueno, kazetaritza proiektu bat da. Guk hainbat gure txikitasunean baditugu aukera batzuk, beste batzuk agian ez dituztenak, baina kontua ez da inorekin leian izatea, baizik eta gure indarrekin eta gure baliabideekin aldik eta proiekturik txukunena ateatzea, ez? Horratik paperarekin batera orain eta hemendik aurrera, gero eta indar gehiago hartuko du internetak, ez? Aritzek esan du, bueno, hor dauden aukerak, ez dakit. Amaigabeak dira, internetek eta sare sozialek eta komunikabide teknologia berriek eskaintzen dutenak, eta horretan gure tokia hartu nahi dugu, ez? Euskarazko informazioa, Donostiari buruzkoa, euskaraz eskaintzea, ez? Hortan, bueno, zuek zarete hasieran esan bezala babesleak eta benetako gure lanaren helburua. Zer esanik ez, nahi dugu zuekin aurrera jarraitu eta nahi dugu zuek ere proiektu berri hau gustoko izatea. Bueno, ohitura aldaketa bat izango da, ba, paperean orain astean behin jasoko dugu, baina jasoko dugu proiektu ezberdina, produktu ezberdina. Aritzek esan du, nolako izango den ezberdina. Gaiak ez dira izango momentu hortan bertan jasotakoak, gertatutakoak, hortarako interneta dago. Paperekoa, orokorrean, gu goizean irakurtzen duguna, zurazki bezperatik badakigu. Telebistan, irratian, interneten ikusita. Beraz, hori izango dugu, lehen baino indartsuago izango da, interneteko aukera, beraz, momentu ero, aldi oro, eta gainera beste inun jasotzerik ez dagoena, jasoal izango dugu, irutsulokoitza.info, edo gu, sare sozialen bidez. Alegia, lehen, aukera hori bazegoen, baina hori indartu egin dugu. Aldi oro, astean, 7 egunez, egunero, hori izango da informazio, eguneratua, eta gainera formatu anitzetan, ez? Testua, bideoa, audioa, agian, bueno, proiektu honek indarra hartu ahala, zera, ba, agian albistegi batzuk emango ditugu, labur-laburrak, ez? Beste komunikabide batzuekin batera elkarlanean proiektu gehiago sortuko ditugu, zeregin asko dago,
zer egineko nuken ba, aukera asko ditugu buruan, baina bueno, orain horrela abiatuko dugu proiektu berri hau. Bide horretan, zer esanik ez, zuek zaete ezinbestekoak. Zuek eta etorraitezken gainontzeko guztiak. Beraz, alde batetik, zuen laguntza eta fieltasuna nahi dugu eskertu, nahi genuke, aurrerantzean ere horrela jarraitzea, eta, bueno, zuen artean ere zabaldu, ba, badaudela, gure proiektuan berrikuntzak, badagoela, irutsulo.info, badagoela, bueno, gure astekaria, eta azken finean, komeni zaigu, denoi, arpide duen, jarraitzaile, babesle gehiago izatea. Ez? Gu kanpainak ingo ditugu, zer esanik ez, hori zabaltzeko, baina horren kontan, zuei begirako mezua da. Bueno, orain artekoa eskertu, eta hemendik aurrerako berrikuntza hauetaz ere baliatu, eta erabili, eta zabaldu alde neurrian. Guk, bueno, hortarako printzipioz, zera, formula idagokionez, arpide duen izaera mantenduko dugu, orain arte bezala, printzipioz mantenduko dugu arpidetza prezioa 77 € urte osoa. Baina horrekin batera, babesle edo laguntzaile beste figura bat ere sortu nahi dugu, ba, internet bidez azken finean jende asko erabiltzen du, bueno, gure komunikabidea. Jakina horrek askotan ez du sarrerarik, bueno, askotan ez du sarrerarik. Eta nahi genuke, bueno, ba, proiektuan sinisten duenak ere, ba, hori babesteko, hori laguntzeko aukera bat ematea, edo gukera aukera bat izatea, hori jasotzeko. Ordan, bueno, beste figura hori sortuko dugu, babesle edo laguntzaile izenekoa, pentsatu dugu urtean 30 € zea, kuota bat jartzea, edo pixkat laguntza bat izatea. Baina hori ez, hori izango da arpidedunaren osagarria, nolabait, eh? Guretzat beti funtsezkoa da arpideduna. Arpidegunaren kuota, aurtengoa, 77 € izango da. Beraz, bueno, ez dakit, proiektu berria, berritua, oain artekoari utxiko diogu beste modu batean, papereko astean behin, eta indartuko dugu ba, internet bidezkoa. Aste osoan zehar, izango dugu informazio euskaraz, Donostiari buruzkoa, ziurazki beste inun aurkitzerik ez dagoen informazioa hemen izango da, gertukoa, eta gero, bueno, pues, feedback, atzelik hau da hori nahi dugu, alegia, ba, zuek ere parte hartzea proiektuan. Proiektu irekia da, irakurleon iritzia parte hartzeare beharrezkoa da, beste komunikazio mota bat irekitzen da honekin, ba, hor badaude hainbat modu, hainbat foro, blog, bueno, parte hartzeko. Alegia, pues, egungo moldetara egokitutako proiektua izango da. Eta, bueno, hoxe da orkestu nahi genizuena, eta, bueno, guain batez ere, ez dakit, zuen iritzia, galdera, zalantzak, eta jaso nahi genituzke. Nahi duzuenean... Aritzek esan duen bezala, oain Gipuzkoako hitza dator azalean eta irutsulo, oain aldeantzizuk izango da, irutsuloko hitz izango da hartuko dugun lehenengo azala, beste formatu batekoa, eta irutsuloko hitzak izango du nahi protagonismoa, eta horren baitan etorriko da Gipuzkoako hitza. Baina, astekari horren benetako muina, gero horriko purua ere handiago izango da, 32 horrikoa, behaz, ja, bueno, beste produktu bat da, beste formatu batean, bueno, hori aritzek azaldu du. Baina, irutsuloko hitza izango du bai azala eta bai protagonismoa. Gero egia da, berriaren barruan juten bada, berriaren barruan dira, joala. Hori seguro, ez gira, ideale izango ditzatek ez berriaren barruan jutea. Hori ezin eskoa da, saiatu gera, baina. Eta hori esan nahi dut, gure esker, zakit, adibidez nik erremana izan dut hitzarekin, ba, zerbait edo gertatzen baden bazan, ba, zakit, batez ere, zorriolaren ikuruan eta hori da nire daki. Ba, beti aldez horretik deitzen nuen, eta eman egiten nuen albizte esaten. Bueno, hau egiteko esma daukegu, baina interesatzen bat zehizue, ba, badakizute, eta esbat zehizue interesatzen, ba, ez abez.
baina beti sekulako jarrera zoragarria izan da, eta ni alderdiotatik oso eskertzen dago. Hori, lehen eta behin. Gero, bigarren ez. Sekulako pena eta hartu genuen adibidez aurreko indara hiru bat urte izango zen, ba, bakarrik hiru egunetan edo jartzen dian, ez? Eta esaldetik ere, egun hartan, ba, ikusten den du, garetoan ez eta txikisiko izan, ba, aretoa beteta zegoela. Eta gaur gara ikusteak ematen di, benetan, benetan, ezakit, amorrua, edo, bueno, ez da hori ez betxa ba. Esatzen dut, hemen beste batzuk jende asko, asko, izan behar dutela, ordenatura, eta izango dute behar bat da, nik ez dut ino gara epaitzen, baino hemen jende dut gara. Atzerik, jende asko berako ere, betxi, hemen dut, ikusi, hori alde bat dut. Eta, interneteko hori, ba, oso ondo, kasenera, bedarako, emaitza bedara zelako. Baino dena prezia gaztea. Eta nik uste dut irutxulo irakurtzen artean ba, albindu jende asko da horrela. Niri irutzen zait, eh? Nik ikusten dean nahitzen inguruan eta bueno, hor gabe da bat izan da. Bezaldetik, ba, ostiraletan aterako dezuten ba, aztekari hori oso oso beharrezkoa, funtsezkoa, eta pixka bat, ba, lehenengo hori irutxulo bezalako zerbait izango da, ez? Astean zehar, edo gertatzen dira gozak, edo azalduta. Eta hori, mantentzea, benetan, eskertzen dizuet, eta emetik aurrera indesazutela izango hori, ba, bueno, ba, ja, mundu guztia internetez hartzen da, ez paperak ere badu bere xarroa, eta irakurriko ezetan, Guzioetik hartu, itxotietik hartu eta batzen ikustia lehenengo sartzen zekatzen dien, beti lehenengoa hitza irakurtzen dugu. Eta hor duen, ba, bueno, eta nire esperientzia eta horregatik ez dut dira egiten den, jende, horren jende gutxien horrean. Bai, bueno, nik esan nuke, eta banda tortzu erekin, eta gila da paperak, bueno, badula, batzuentzat sarma bat, baina guk apustu bat, ez dik, egin behar genuen, ez da? Eta, ditugun baliabideekin, eta segurazki internet bera ere erakargarria egin nahi badugu, baliabidea jarri behar ditugu bertan. Orain arte egon diren, gure baliabideekin genitun kazetariak, zeuden batetik papera egitea, eta bueno, ba, denbora apurra gelditzen zitzaien, ba, interneteko alor hori benetan lantzeko, jorratzeko, hori bizitasun emateko, albisteak igotzeko, ez? Orain gura apustua eta bueno, egin diren, hartu diren langile berria, kazetari berriak eta hoiekin, bueno, ontara egokitzeko, benoski horretarako denbora behar dute. Eta aztekaria egiteak, bueno, aukera emango dugu, batetik aztekaria bai behar den bezala, aztekaria ondo egiteko, baina baita ere interneten, orain arte emanitzaion denbora emateko ez. Eta ez ditugu baliabideak, ba hori, egunkariari eutxi paperean, eta hori da, ez agian onena hori litzateke, eta guretzat ere bai, ez da, baina apustu egin behar horretan, ba, eustea orain arteko paperari edo jauzi hau egitea, ba, irutu zaigu hobe dela hau. Eta, bueno, eta, bueno, ilusioz, bai, badakit. Bai, bost kazetari gaude, duela bilabete zazpi, zutakit, espero ezagun bost jarraitzea mentzat horren gurtian. Oso komplikatua da, idealena da, astrenetik igandera egunkari ateratzea, eta astekari bat ere ateratzea, eta gero interneten egunero egotea, ez? Baina nor argi dago, oza, ekonomikoki ezin da. Bai. Zer pausua eman de ematen ari diren, ez? Hemen okendo bizatzen dut, eta ikusi hori ikaragarri, eta horrein, ustakit, berani azertu somatzen dut, eta interneten gauza asko ze urbilago ez lehiztarako asko ze interesa handiagoa zautzutea gaur zerbait gertatu bali bada eta guazen pixka bat ikustea hori denoia denoia eta hori denoia
baina, bueno, jende asko gora dugu egiten dena. Este, jendea zirutan, mendik, hori gertatzen da. Mendik, tempara gutxira, gara hori gertatuko gara. Baina, da da ondo, eh? Azte kariakin, oso, konforme gertatzen egin, eta pensatzen dut, beste gaineko, ere, ala, ala esan dut, eh? Bai, guna genuena, nahi duguna, ba hori, ba, orain arteko proiektuari ustea eta jende gehiagoren gana iristea. Hori argi dago, ez? Eta ideala litzake, ba, aritzek esan duen bezala, ez? Ba, eguneroko produktu bat izatea, kalean, bai paperean, bai eta interneten ere, eta barriz. Gero, bueno, kasitaritza orokorrean dagoen bilakaera komunikabide guztietan, eta hemen da mundu osoan esango nuke, behintzat hemen ekial mendebaldean. Ba, paperak ba, indarra galtzen du, galtzen ari da, hori komunikabide guztietan ikusten da, ez? Europa, bueno, nun nahi. Gu gure horretan, paperean, batez ere paperezko produktuan oinarritzeak, arrisku hori zekarren, ez? Agian, ba, jungo zela, berez itzaltzen proiektuak. Eta, eman behar genuen jauzi bat, ez? Azken finean, ezin ginen geldik egon. Egin behar duguna da, saiatu, ba, euskaldun gehiagoen gana iristen. Donostian badakizue, ba, euneko, a ber, ondo esaten dudan, euneko 40 inguru gara euskaldun, euskaldun oso, eta beste euneko 25-26, okeres banago, euskaldun, bueno, illa euskaldun zaten dena, alegia ulertzen dutena, baina hitz egiteko eta zaitasuna dituztenak. Alegia, irutik bi, Donostian, kapaz dira, gara, irakurtzeko eta euskaraz bizitzeko. Baina ez gara, persona horien gana, euskaldun horien gana iristen. Ez? Orduan, erabakia zen, bueno, aurrera egitea, beste inun ez dagoen zerbitzu bat, produktu bat eskaintzea, ba, bueno, ba, Donostian euskaldunak 80.000 inguru gara euskaldun, eta beste ez dakizen bat mila ia euskaldun. Eta horiek ez denak, ez dira gure irakurle, edo gure arpidedun, askoz gutxiago. Ez? Beraz, badago hor, zeregin bat, eremu bat, eta horien gana iristeko bueno, proiektu edo apustu bat egin behar zen. Apostua, beste ohiko komunikabidetan ez dago, internet bidezko horrein apostu gertukoa, ausarta. Alegia, hemen kazetariak aritzek esan duen zala, kalean ibiliko dira, lanean. Hori komunikabide arruntetan ez da gertatzen, redakziotan daude, zea teletipoen zai, hemen Donostian, Donostiako, Donostiarrekin eta Donostian gertatzen diren gauzeekin harreman estuan egon nahi dute, egon nahi dugu. Eta, bueno, horrekin nahi dugu, bueno, euskaldun horien gana iritsi, orain artekoa jakina mantendu, eta, bueno, esparru berri horien gana iritsi. Ez dakit, asmatuko dugun, baina, bueno, hori da izan du, ikusi dugun, ez dakit, aukera edo bidea. Ez dakit, hori izan da, ez? Aurrera begin, albait, aurrera begirako pausu bat eman nahi izan dugu, baina horrek ekarri du, orain berehalakoan, epe laburrean, espero ezagun, ba hori, bintzat paperearen, paperezko produktuaren kaltea. Ez hau, bueno, ez da, bost itza daude Gipuzkoan, ez? Eta ez itza guztietan egoera ekonomiko ez da berdina. Zientena da, azken finean, dirua, diru kontua. Eta, klaro, hemen adibidez, Oarsoaldean gauza bera gertatuko da. Oarsoaldean ere ekonomikoki ba, defizitarioa da eta arazoa dituzte eta gauza bere egingo dute. Donostian ere, baina adibidez, Urola Kostan edo Goierrin ez dute egingo. Eta hor ikusten da pixkat desberdintasuna, eta pena da zen Donostian berez potentziala badago, ez, mantentzeko. Eta baina, bueno, agian ez gai iritsi, ez dakite zergaiti, baina ez gai iritsi zen gero gauza bitxi bat gertatu da, 8 urte da mazki irutxero behitza, baina internet dugunetikan esagutu du jende pila oraintxe esagutu duela irutxulo goitza. Osa, orain arte ez zuen esagutzen, etzekien existitzen zenik, ez? Orduan ikusten da hor, 8 urte egonda ere, oraindikan ez ezaguna dela jende askorentzat, ez? Ez dakit, saiatu barrea ezagun egiten,
eta gero hortikan aurrera agian zerbait gehiago eraiki daiteke, ez? Baino gertatzen ari dena da, ba Oarsoaldean, ba ni uste ere, ba hor pentsatu dezakezute, bueno, Oarso Bidasoa da. Irun ere sartzen da. Eta pixkat hor arazo bera daukate eta gauza bere ingo dute urtarriletikan aurrera. Baina beste Goierrin eta Urrelako kostako adibida jarri ditut eta hor bai ez da defizitaria hor duen berdin jarraitze dute. Gracias.
Bai, deialdiak deialdi iragarri ofizialak, ez? Ez deial. Bai, bueno, gero egia da, proportzioan, agian, ez dute gurekiko, salde ez da izango hain nabarmena, sortzi horri aldeko egunkari bat egiten dugu, eta agendari horri alde bat ematen dugu, eta ostiraletan bi horri alde ematen dizkiogu, proportzioan, diot, eta deialdea jasotzen ditugu, eta jasotzen ditugu noiek bai publikatzen ditugu, gero badaude beste hainbat deialdi, erresa da, deialdi informazioa eskuratzea gaur egun, hainbat ekitaldi egiten dituztelako, webgunetan, ez dakit begiratzen, ba, gero aukerak eta egin beharra daukau. Azken finean ez daukagulako horri alderik, ez, olako zerbait egiteko. Zen deialdiekin Donostian egin ziteken egunkari osoa, egia da, mila gauza daude. Ez elbidera bidali ezu, ba. Ez elbidera bidali ezu. Donostia abitua itza.in. Hori, elbide hori, edo edu pertsonek irakurtzen dugu, esan behar, beraz, ia bermatuta dago, bai, norbaitek irakurtza eta hori, hori, kasu hori. Itza, hori, itza, itza, aldatu behar nuen. Edo bestela, agenda abitua itza.in. Lehen esan bezala, arpideunak zarete funtsezkoenak eta horrek ematen dio zentzua proiektuari. Gainera, gero, arpidedun edo babesle, hor figura ezberdinak ari gara aipatzen, kopuruak horrek gauza asko markatzen ditu. Alde batetik diru sarrerak, jakina. Eta horren arabera,
ekipo bat eta baliabideak batekoak edo bestekoak izatea, ez? Baina bestetik gero publizitatean ere badu eragina, ez? Ba, denda edo enpresa edo erakunde batek publizitatea jartzea segun zenbat irakurle arpiedun dituen komunikabideak errazago jarriko du. Eta bestetik diru laguntza publikoak, erakunde publikoek diru laguntzak bat dituzte besteak beste arpiedun edo irakurle kopuruaren arabera. Beraz, funtsezkoa da. Proiektu honek arpiedun, jarraitzaile, babesle asko izatea. Gero eta gehiago. Batetik proiektuari berari zentzua emateko, zesanik ez. Baina bestetik proiektuak behar duelako hori pausu gehiago emateko. Eta pausuak izan daitezke, pues, denok amestu ditzak egunak, ez? Ba, eguneroko paperezko alea eukitzea ere, jakina. Baina, abia puntua beti da arpideuna, irakurle, jarraitzaile edo babeslea, ez? Eta hori dira, proiektua behar dituenak, ez? Horregatik, batetik, zue hoi eskerrak eman, ba, zuen babesa eta laguntzatik, eta gero, ba, egingo duguna, Karmelek esan duen bezala, Karmele da kudeatzailea, ez dakit lehen ez dugu aurkezpenik egin, egunkariaren kudeatzailea bera da. Ba, aurkezpen kanpainak eta egingo ditugu, zer esanik ez, bueno, ba, euskaldun gehiagoen gana iristeko. Eta gero, ba, zue hoi, oin goarpideun hoi, ba, honen berri modu orokorrean emateko. Bai, formatu aldaketa uste egongo dela, baina ez bakarrik irutxuloko hitzan, ez? Hor, formatu aldaketak eta olako egoten direnean denok bat egiten dugu, orduan hitza guztietan gertatuko da, eta hori ja ez dago gure esku, ez? Adibidez, astekaria egingo dugu, baina egungo formatuarekin ere, zen aldaketa ezin dugu egin beti daude pixkate, ba, mantentzeko pixkako koherentzia bat berriarekin ere, eta maketa berdinak erabiliko ditugu. Eta webunean berez, ni uste, izango dela, orain arte egin deguna, osea, aurten, zenbait egun konkretuetan egin izan deguna, eta leheno aipatu ditut pixkata adibide batzuk, aste nagusia, greba eguna, euskeraz bizi egunean egin genuen ere, jarraipen zabal bat, holako, egunetan justet, pixkat, hori adibide izan daiteke zen, ekimen bat, ez dugu, ekimen bat albiste bat ez da izan, izan da ekimen bat hamar albiste. Osa, pixkat kontakizun zuzen bat egitea, bideoekin, argazkiekin, albisteak sartuz, eta hori nabarituko da, zen, klaro, hortara dedikatuko gera, ez? Egunean, bueno, astekari ere egin beharko dugu, baina goizean batez ere, eta batez ere jendea konektatuta egoten da, ez dakit, lanean edo, jende asko bulegotikan edo ez dakit zer, beti izaten da, ordu ona behatzitatik, goizeko behatzitatik, ordu batak arte edo, jendea konektatuta egoten da, gero gauez berriro konektatzen da jendea, baina ja etxean, ez? Eta goizetan ba, egoten diren ba, agerraldiak eta olakoak amaiketan ba, prentxaurreko bat amaiketan bada saiatu bargera amaikak eta hogeitan albiste hori igotzen, ez? Lehen bai lehen hor egoteko, ez? Eta orain arte olakoak egin izan ditugu eta saiatzen gera egiten, ez? Eta hori da pixkate horri segide ematea. Karo, albisten volumena ni ustete handituko dela, ez? Eta ez dakit, hortikan aurrera ba, aktualiaren arabera, gaiaren arabera, modu baten edo beste batean kubrituko dugu. Gai batzuek beharrezkoa dute igual ikusentzunezko edo bideo bat egitea, beste gai batzuek besterik gabe notizia sartzea berehala, ez? Ez dakit, baina uste eta albiste volumena handitu egingo dela, ez? Horretan abaituko da batez ere. Besterik edo... Zerbait. Bueno, besterik ezpadago horretan utziko genuke, eta bai, ba, bueno, gure lana izango da berak izan duen bezala, hemendik aurrera sustapen lan hori egitea, baina, bueno, zuei hemen egoteaz eta arpide izateaz gain, eskertuko genizueke, ba, bueno, ba, sustapen lan horretan, ba, norbera bere inguruan, ba, sustapen hori egiten lagunduko baligu. Da, bueno, besterik gabe, eskerrik asko guztioi eta goiz hamar bukatzen dugu. Bueno. Mil esker. Mil esker.